zurugorriak, bufoiak, mimoak, Antzerki talde amaterrak. hemen gaude, trapezistak, malabaristak, ekilibristak, atletak eta atletatik zintzilikatzen direnak. Hemen gaude. Magoak, ipuin kontalariak, bertsolariak, koreografoak, poetak. Hemen gaude. Ekoizleak, saltzaileak, programatzaileak, banatzaileak eta kultur zinegotziak. Hemen gaude. jainkoak zu hartu du, arantzazuko zerua, bertzez tindatu da, jainkoak zu hartu du, gure herriko zerua, argiz berpiztu da. Arabamba gare, Gipuzkoa bagera, Siberu bagire, ta Bizkaian bagara. Arabamba gare, Gipuzkoa bagera, Siberu bagire, ta Bizkaian bagara. Aita ere, laburdikan amarra. Bakarrik egoteak eroan ere, bakarrik egoteko mereziote. Bakarrik egoteak eroan ere, bakarrik egoteko. Kalerik kale bakarrik, plazak eta kaleak. Gelditzeko esan behar zaio, handeren bati. Eta norberarekin bizidadia eskatu behar zaio. Zeure buruarekin bestela, mintzatuko zara mereziote. Bakarrik egoteak eroan ere, bakarrik egoteko mereziote. Bakarrik egoteak eroan ere, bakarrik egoteko. Horretatik batzutan gaueko mozkortiak, berriketan hasioi da proiektuak adierazten. Kalerik kale ibiltia zere etxera jadanik, handeri horrenean leboketa mereziko luke mereziote. Bakarrik egoteak eroan ere, bakarrik egoteko. Askotarikoa eta zabarara kontseilua. Batetik, Euskal Herriaren zatiketa administratiboak eraginako jokaleku desberdinak barnebiltzen ditugurako. Bestetik, eragile bakoitzaren ezaugarri eta ibilbide propioak ikusmolde eta jokatzeko moldeen aniztasuna dakarrelako. Etengabeko barne ariketara eragile guztien arteko adostasuna bilatzea. Konplexiotasun horrek ematen dio aberastasuna eta indarra kontseiluari. Eta bai, Euskadi baita bai. Eta bai, Euskadi baita bai. Uso xuria, uso gorria, dantzan da bizuaren gain. Uso
oso gorria, oso xuria, herriak euskarari bai. Gure gabean laukakarretan, gure umeak neure zain, eta odoletan gabetan txinparta gainetan, neure umeak neure zain. Uso gorria garretan dator, Euskal Herriaren bila. Uso zuria nengoa duzu, uso gorria beroa. Euskal Herrian oso bakarra, eguzki aldera doa. Bertso eskola guztiak dira beharrezkoak. Poto bakoitza, poto guztiak. Pareta guztiak dira beharrezkoak. Afixa bakoitza, afixa guztiak. Afixa guztiak dira beharrezkoak. Zelo zati bakoitza, zelo zati guztiak. Kaleko erritual guztiak dira beharrezkoak. Ospakizun bakoitza, ospakizun guztiak. Bazkaloste herrikoi bakoitza da beharrezkoa. Kantari bakoitza, kantari guztiak. Euskararen aldeko belaunaldi guztiak dira beharrezkoak. Oroitzapen bakoitza, oroitzapen guztiak. Ahoskatzen dugun desio bakoitza da beharrezkoa. Isildu nahi gaituzte, txikituz bakartuz, erantzun behar dugu, orain iratzartuz. Lapurtu nahi diguten, ertz oro gutartuz, iluntasun hau piztuz, ta zu elkar hartuz, argia eratzen da, izpiak elkartuz. Gero ikasia, nago beriztean, itzalaria zailean usteko bestian. Aldiz uzkurtu eta uztu saiespean, bihotza somatzen dut eguzki espean. Berriz miau, berriz miau, berriz miau.
bihurtzen denean norbera. Irabaztea zer da, zer galera, nik ez dut nahi hemendik, onik abera, Baizik eta bizirik, sentitzea bera, baizik eta bizirik, sentitzea bera, sentitzea bera. Berriz bila, berriz bila, berriz bila, luzeria. Berriz bila, berriz bila, berriz bila. Iritzi helduak, uste handikoak, gure herriak. Goizetarratz, berriketan, gure herriak. Nik ere nahi dituzte, halako segurtasunak eduki. Baina gauzak zer diren, kontuak etzaizkit ateratzen ongi. Hori suerteak, ninakoak, diren oienak. Sasi guztien, gainetik gaitzaeran. Inork ez zidan esan, Euskaldun izatia zeinek ezala. Hobe duela utatzia, munduko hiritar izakia. Kantu lehonak, nahi dituzte jarri. Zabiltza maite kontuetan, elkar bizitza jokuan, gaztu berriz bertso txikietan. Kantu lehonak, nahi dituzte jarri. Lourdes Iriondok esaten zeuen, ez nik. Bitu, irakurriko dugu. Nik diotena da, Euskaldunak gure kultura guda bizia egin behar dugula. Guda bizia. Ez dela aski gure euskara gaixua eta horrelako lelokeriak ezatea. Guda bizia, euskera gaxua. Ez dela aski esker eskubi gaizki ezaka jardutea. Laguntzen ez digutelako eta dirurik ez dagolako eta. Guda bizia, euskara gaxua, gaizki esaka. Irrati asko eduki nahi genituzke. Egunkari asko, eta aldizkari asko, diskoetxe asko, ikastola asko. Baina nola nahi dugu hoiek denak sortzea dituguneri laguntzik ematen ez badiegu? Guda bizia, euskera gaxua, gaizki esaka, laguntzik ematen ez badiegu. Dudari gabe, etxe ederra osatu dugu gaur Miribilan. Mila esker zuetako bakoitzari. Euskal Herri osoko hainbeste lekutatik etorrita, etxe ederra hau, bilgune bero hau osatu duzuelako. Eskerrik asko.
Horixe baita, azken hilabete luzeetan, han eta hemen, eragile eta norbanako askorekin izan ditugun elkarrizketetan jaso duguna. Euskararen inguruko kezka eta euskaraz bizitzeko aleginak dakarren nekezia bakardade handiz bizi ditugula. Umezurtz, isilik eta gure baitarako. Elkargunen premia adierazi digu jendeak. Elkarguneak erabileraren eta gaitasunen apaltzeak edota erronka berriek sorturiko kezkak partekatzeko. Euskararen aurkako oldarraldiak eragiten digun minaz hitz egiteko. Hiztun gisa, herritar gisa, jasaten ditugun eskubide urraketak isilean gorde ordez lasai adierazteko. Elkarguneak horren guztiaren aurrean elkarrekin arnasa hartzeko, elkar elikatzeko, elkar auspotzeko. Elkarguneak euskaltzaletasuna adierazteko eta bizitzeko. Beraz, berriro ere, eskerrik asko!
Eskerrik asko! Eskerrik asko! Hau lehen txinparta